Xabierrek argi du bentsa korkorosa probatu duenak errepikatzen duela hezkuntzan sartzeko proiektua garatzen dabil onurak bientzat direla dio. Bai ikasleentzat, bai txakurrentzat, gurekin da Xabier González. Ongietorri, Xabier. Xabier, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Xabier, zuzara Deustuko Unibertsitateko jarduera fisiko eta kirol zientzien irakasle eta ikertzaia. Hori da, hori da. Jarduera fisiko eta kirol zientzien lizentzatua eta gaur egun Deustuko Unibertsitatean irakasle eta ikertzaile, bai, bai. Dena den gaur txakur krosari buruz hitz egitera etorri zara gainera hemen mahai gainean ditugu, ai? Ezta? Horretarako beharrezkoa diren gailu batzuk. Azalduko diguzu zer den txakur krosa? Bai, bai, 2006 urtetik praktikatzen dudan kirola da. Eta bueno, Europan arrakasta eta tradizio handia duen musinetik datorren kirola da, ez? Eta azkenean, ba, bueno, gu bagoaz gerriko batekin, hortxe ikusten duguna, tiroko soka batekin, 2 metrokoa, elastikoa, eta gero arnaz berezi batzuekin txakur bateri lotuta, ez? Eta egiten duguna da, ba, menditik korrika egin, ba, txakurren tiroa aprobetsatuz, ez? Hori da, txakur krosa. Da, pentsatzen dugu, kasu honetan, nagusiaren edo korrikalariaren eta txakurraren artean horrelako harreman berezi ba sortuko dela, ez da? Bai, bai, bion arteko binkuloa oso ezin da itxekin azaldu, eh? Azkenean, nik beti esaten dut, probatzen duen edo nor, beti errepikatzen duela, ez? Azkenean, hor sortzen den harremana, da, kristona, ez? Bai, bai. Eta esan duzu, txakurraren tiroa aprobetsatuz korrika egiten dela, irudiak benetan ederrak dira, baina hain txakur txiki batek ere pertsona bati horrela laguntzen dio, tiratzen dio. Bai, bai, horretxe iruditan ikusten dugu ziri, da nire txakurra, guretako txakurra, 18 kilokoa, eta nabaritzen da, tiroa nabaritzen da, eta laguntzen dutzu, baita ere, aguantatu behar duzu ritmoa, zehazkeran zure ritmotik ateratzen zaitu, kadentzia altuago batean korrika egiten dugu, badibes, trailekin konparatuta, baina bai, eta gainera, hori, berak ematen dugu guztie, eta zu, baian barzaratxetik, eta laguntzen, ez, saiatzen, ez frenatzen, ez, txagurra. Bai, eta esan duzuna ederra da, ez omen duzu ezagutzen probatu eta inoiz errepikatu ez duenik. Bai, bai, hori da, alanda, bai, bai, benetan, oza, normalan bendira doazen jendea, bat txakurrekin solteta holan, eta gero probatzen da benen txakurkrosa, engantzatzen da, ez? Eta zun nolatan hasi zinen mundu honetan, edo zergatik hasi zinen? Ba, behitu, ni txikitatik eskupilotan aritu zan naz, eskupilotaria izan naz, eta lendera 6 urte, lesio bat eukin nuen eskuan, lesioikoa, ez, klaboa, eta menditik korrika egiten nuen, frontoian eta trinketan fizikoki ondo aurkitzeko, eta lesioren ostean ezin izan nuen jarraitu. Eta, bueno, menditik korrika egiten lagun batekin probatu nuen, lagun bina den Imanolek probatu zuen txakurrosa bere txakurrarekin, lurrekin, eta horra hasi nintzen, eta lehenengo gunean esan dion, zelunako erokeria, ez, nori buruatu zaio txakur bateri lotuta korrika egitea, ez, eta bueno, 6 urte berandago hemen nau, tesi doktoral bat egiten, eta Euskal Herriko eta Herriosako lasterketa guztietan parte hartzen, ez. Bai, korrikan proiektua duzu eskuartean, zer da korrikan? Hori da, korrikan proiektua azkenan nire tesi doktoralaren proiektua da, eta Deustuko Unibertsitateari esker, Bizkaiko Foru Aldundia eta baita ere Arrigorriak Udaletxeari esker, beti ere bebai Amarok txakurros taldeko eta Bizkaiko Neguko Kirolen Federazioaren laguntza teknikoari esker, gurasmoa da Bizkaian txakurrosa edatzea eta eskolarren artean, eskola mailako gazteen artean, hezkuntza bidez ezagutzera ematea, ez? Hori izango zen korrikanen helburu nagusia. Beraz, helburua hezkuntzan integratzea txakur krosa. Hori da, hezkuntza formalean, esku hartze batekin, eta baita ere hezkuntza ez formalean eskolaz kanpoko ekintzako eskolak sortuz Bizkaian, bai, hori da helburu nagusia. Eta horrek ze onura izan ditzake ikasleentzat, esate baterako? Ba, bitu, onurak bai ikasle edo helduentzat baita, jarduera fisikoa praktikatzea gatik, azkenean neurtuko duguna da, txakurrak emoten dutzen hori motibazioa, zer nolakoa da, ez? Bai arlo akademikoan, bai arlo fisikoan, ez? Hori alde batetik. Eta gero txakurrentzako be, txakurrosa kirol praktika oso gokia da, ze gaur egun bizigaren gizarte honetan, ez? Azkenean txakurrak eta pisuan egonda eta egunero hiru aldiz aterata, ez ditugu asetzen, ez? Txakurrek behar dituzten jarduera fisiko maiak, ez? Orduan, onurak bi ontzat dagoela esan genezake, ez?
izan duzu Bizkaian jarri nahi duzuela, zabaldu nahi duzuela proiektua, herriren batean egin duzu probaren bat? Baitu, pilotua garatuko dugu Arrigorriagan. Orain maiatzan egingo dugu lehendabiziko datu bilketa bat, diagnosi bat egiteko, gero ekaina eta eustadiet artean diseinatuko ditugu baliabide didaktikoak, pedagogikoak, eta urrutik abendura martxan jarriko dugu lau saioko esku hartze bat. Ara, beraz, urrutik abendura, Arrigorriagan, esan duzu, txakur krosa probatuko dute ikasleek, edo gela batek, edo dena delakoa. Hori da, printzipioz laugarren DBH-eko ikasleek probatuko dute, gero gabonak ostean eskolaskanpoko kintza horrekin martxan jarriko dugu, eta astapeneko ikastaro batzuk ere, eskola kirola barnean dagoen jardunaldiak ere antolatuko ditugu Bizkaiko Foru Aldundiekin batera, pilotu moduan Arrigorriagan, hor baia institutoko ikasle guztiekin, eta eskolakoak baita. Ez da ohiko ekintza bat, nolako harrera izatea espero duzu, edo nolako harrera izan du proiektuak? Babitu, hasieratik eskuzabalik hartu naute, bai Foru Aldundian, bai Arrigorriako udaletxean, eta baita ere institutuan. Eta egia esan, beraien ez zailtasunak, baina beste baldintza batzuk bete behar dira, ez? Badibes, txakur hezitzaile bat egun behar da saioetan, ez? Txakurren kontrola, txakurren ongizatea bermatzeko, eta gero baita ere oso garrantzua da graduatuen papera, ez? Zentzatuen papera, jarduera fiziko eta kirolen graduatuena, saioaren intentsitateak eta holan kontroletako, ez? Saioak behar diren bezala gidatzeko, ez? Baina harrera oso hona egia zen. Bai, eta jarduera fizikoaz gain, txakurrarekiko edo animaliekiko empatia edo animaliekiko zaintza ere landuko dela pentsatzen dugu? Hori da epe motxera eta luzera baita lortu nahi ditugun helburuak, ez? Hori balore horiek, naturarekiko, errespetua, animalekiko errespetua, empatia, zaintza, baita ere tratu txarrak ekiditzea, eta gero oso garrantzua bai, adopzioa sustatzea. Bagabiz bi elkartekin lanean, Apasos Bilbao eta Goi Marraner Rescue, eta horiek dira landune ditugun balore garrantzitsuak gazteengan bai, hezkuntzaren bidez. Eta Xabier, badakigu urrian lasterketa berezi bat, lasterketa solidario bat ere egiten duzuela, zer da hori? Bai, Ausartak mendi lasterketa, horre Arrigorriagan laguntalde batekin antolatzen dugun lasterketa da, bai mendi trail lasterketa, eta baita ere txakur kros lasterketa, eta solidarioa da, lortzen dugun diru guztia, gaixotasun arraro entzako donatzen dugu, bideratzen dugu diru hori, eta bebai badauka beste puntu garantitzu bat, adidez, Apasos Bilbaoko elkarteak urtero egiten du desfiletxo bat, eta korrika egiten du adoptatzeko dauzen txakurrekin, eta nahiko egun berezia guretzat, eta urten ere urriako 22 eta 23 asteburu horretan, martxan jarriko dugu Arrigorriagan, bai. Ederki. Arnesak ekarri dituzu? Bai. Badute berezitasunik edo ez dakit zerbait azaldu beharko da edo? Bai, behitu. Gainera ekarri dituta apropos, ze hor ikusten dugun arnes hori laranja, bada erdiko tirokoa esan genezak, ez? Bai, biltzeko eta paseoak eta emateko arnesa, ez? Besteak ordea, horiek dira bereziak, muizinetik etortzen diren arnesak dira, hauek norogatik datoz, eta arnes bereziak dira tiroa atxekaldean dugulako. Hau da, txakurran bizkarra zaintzeko, tiroa atxetik atera behar dugu. Eta gero bebai, amortiguadore berezi batzuk dituzte, malguak dira, aurretik arnaz bideak eta bebai librusten dituzte, eta oso garrantzitsua da materialarena, ez? Kontuan eduki behar dira irizpide batzuk txakurrosa praktikatzeko, eta bat da materiala. Eta Xabier, ikusle batek galdera bat bidali digu, zuri egiteko, galdetzen duea, txakur batek ze adinekin egin dezaken korrika, noiz hasi daiteke korrika egiten? Bale, txapelketetan 18 hile eduki behar dugu, urte terdi. Lehen urtetik ja hasi alda entrenatzen, hasi alda entrenatzen solte, hasi alda bebai arnesakin entrenatzen, talde batekin entrenatzen, beste txakurrekin, oso garrantzitsua da emanada esaten dana, ez, gazteleraz, entrenatzea, bereiek ere berein artean jokatzeko, azkenean txakurkrosean txakurrek doaz jokatzen, doaz bat besteari harrapatu nahian, hori bere isa instinto hori, ez, plazaratzen, eta azkenean urte terdi txapelketetan parte hartzeko, eta urtetik aurrera behar den bezala, eta entrenamendu egoki batekin, praktikatu dezake txakurrosa, hau da, lotuta joan da.